Hemen gaur, ba, nire Andrie, eta ni, ba, orain 40 urte, ona, elexera, etorri genien, ba, eskontzen. Da, bueno, hori nio, batara, segitzeu, batara kontu, 40 urte, nire abantetan. Hori, hori. Dana dela, alkar zelan zautu zenduen, eta non? Ba, torte gaino, ba, albarrizteko... Jaietara. Jaietara eta torte gaino, desitu noen, Gerniken. Da, guztien jaten, klaro, nik amala urte eukin izan. Amala urte? Amala urte. Da, berak emeletzi urte, eta, ba, klaro, bera antiz jaben nahosi jaba, eta nik oso, ba, da, ba, klaro, mutil dotorie, eta, ba, guzti, fletxa sortxe, Fletxa sortxe. Eta zer guzti jatzen, Marko horren gandik? Ba, dana, duntzak iba, dana, pille, pille. Eta, zuk, zer aurkitu zuntzen begori? Ba, bueno, nik ezer aurkitu zuntzen, ba, neska atile guapi izan, eta, bueno, gero, ba, esan erraza izaten, honeri lehen konpozu gona hartin denbora asko tarde noan, No, orduan zin izaten, orduan, be, danak horrelakuek. Hamala urte ezagutu zen duan, baina hogeita bederatzi arte esan eskondu. Esan eskondu. Hainbat urte moro nagoa zan egaz. Hainbat urte, osea, que nik ez espazen egote moto, esan beha, bueno, beha, beti zen, bai, beha, zelo da. No, bizo, hona izen zan. Bai? Bai, bai, hona izen zan. Hori izatean. Beran juarkak eta beran gauzek egin ebasen, beha. Azkenean, beti abire. Atzera, abire. Beti abire. Beti abire. Bueno, eta eskontza egune, zelan gogoratzen duzu? Ba, egun politxe, amentsi eskondu gaine, egun famili zegaz, boda ondiz izen barik, biakaren nobio zen joan gaine. Bai, nora? Joan gaine, Malagara. Hilebeterako joan gaine. Hilebeterako Malagara? Estepona, ondora, estepona, estepona. Hilebeterako. Orduan, hilebeteko estegu bidairik inoke zeban iten? Ez, egun hori zen. Mugilean, bungalo apartamentu batera. Ba, egun baten, Gabien, ba, oien trabezaino apretu. Bai, eh? Horrengo egunien, horrengo egunien, gure zabari izateko. Geldi egon ezinen zeinalea da hori. Lotzatute, lotzatute dut, eta zonde guztiak, zonde hori, andaluzeri, roto la bezaino de la kamba y tal, ay, no importa, ya me gustaría a mi erro, ver con esos trabajos, el travesaño de la mesa. Ya que, atara ikutu, orduene, o sea, polvori, etxego egin, bueno, hori, pasen zuen da. Bueno, gero, bi ume, euki zendu esan, Oxer eta Geintza. Bueno, izenak berezi zamarrak, ez dakit zergaitik. Geintza, nabe, Geintza, torzen euskal dizionalizuan Geintza. Geintza. Da, orduen, hi erdizien ipinitxe, ma, guztako politxe hori izan, Geintza. Bueno, esan bier, ortutik aurrera, dizionalizuan datoz, Oxer eta Geintza. Oxer, oierretik, oier bentzegune, eta, bueno, gure segun batzuk, donostiko batzuk eta hori antxineko personazio famosu bat, Oxer edo, zera bat izan. Bego, zuk zelan ditzen dut zu Marko, ala Jose Antonio? Ni Jose Antonio. Beti? Beti. Da gure etzien betanak esatzi, familie betan esatzi Jose Antonio. Bueno, kizion famatu, biduzu? Bai, bai, bai. Ez dakit? Arlo hori zelan egon alizan duzun? Bueno, ba, bai, ondo erantat. Bera izendan ez famoso nina, ze nigo anuz beti... Zu eskutuen? Eskutuen, beti gunez, alboan. Beti gunez, alboan. Oseak, erango ondo horregatik. Berrogei urte paseo die, zenbak gehiago zeinatzeko prest, ontsi edo kasu gaukera? Bueno, ba, beste berrogei. Beste berrogei? Beste berrogei, esako.